da zuretzat Iruñarreko itzuli honetan, lehenengo egunetik taldean bilatzen izan zarete, baina egia da kostatu egin da lehenengo bi etapetan lehian egotean, ez da atzo bigarren izan zinen, lehenengo egunean eneko ondo izan zen. Baina gaur, sailkapen nagusia eta etapa jorratuta, bietan aurrera egin dezue eta etapa irabazita. Nola junda? Mila esker, bai, bagenekien oso itzuli zaila izango zela, begi guztiak gure gainean izango zirela eta hala gertatua, lehenengo bi etapetan gure ataketak itxoiten zituzten pelotoi guztia eta guateratzen ginenean denak atzean zeuden, baina bueno, hori ongi kontrolatu deu eta gaurko egunean etapa hasieran pixka liatu deun arren, gero buelta ematea lortu deu eta hori geneukan plana oso ongi atera da. Ni etaparen bila jutea eta eneko sailkapen nagusian asko aurreratzea saiatu dugu eta oso pozik egin dugunarekin eta bihar eneko lau segundura dago sailkapen nagusian, orduan berdearen bila junkea. 2 segundo, 6 segundotara dago bihar, gaurkoa ja astuta, biharkoan pentsatzen era joan bergara. Azken urteetan ez dugu lider aldaketarik ikusi azken egunean, baina egia da aurtengoan diferentzia oso eskazak direla eta berdintasuna dagoela eneko, eritz eta inkluso 20-30 segundoren bueltan dauden txerrendoaren artean. Dena Iruñan, Zaldi Zurian, Euskal Hiriburuzagian erabaki behar da. Bai, biharko etapa ez da batere erreza, ez dago gogortasunik etapa usteko eta normalean ikusten da etapa amaitzen dela guztiak pelotonean heltzen gehala eta azkeneko repetxoan oso aukera unea izango dugu, zeneko asko pintatzen du horrelako metetan eta nirekin ere etapa bilatzera jungo gea, orduan guztiaren bila jungo gea, berdea eta etaparen bila. Zorionak. Eskerrik asko.